Irakurtzea idaztea da. Irakurtzea idaztea da. Entzunea kantatzea da. Ikustea entzustea. Egotea egitea da. Hartzea ematea da. EITB-ko Barraka programako Iker Plazaola aurkezlearen aurkako salaketa publikoa egin dute sare sozialetan hainbat emakumek. Sexu eraso fisiko zein psikologikoak egin izana egotzi diote Plazaolari. Horren ondorioz, programaren emisioa etendu EITB, baita Nahiera plataformatik ezabatu ere. Bestalde, edukiaren arduradun den Irudamatxoko iztetxeak, erasoak gaitzetsi eta euren babesa luzatu die emakumei. Eguerdion. Gizonezko batek bere bikotea erail zuen larun batean Pasaian. Krimen matxista hau gaitzestearen bidean, elkarretaratzea gauzatu zuten atzo eta herritarrak zein erakunde publikoak bertaratu ziren. Honek erreakzio kolektiboa eskatzen du, hori da hemen islatu dena eta aldi berean ere militantzia gutako bakoitzaren eskutik berdintasunaren alde. Izan ere desberdinkeria oso errotua dago gure gizartean eta horren adierazle nagusia izan da erailketa matxista hau. Larun batean, Mikel Zabaltzaren omenezko plaka inauguratu zuen Donostiako udalak. Zabaltza Guardia Zibilak erail zuen 1985ko azaroaren 25ean Intxaurrondoko Guardia Zibilaren kuartelean, eta eraikin horretatik gertu jarri dute idazkuna. Eguerdion guztioi eta ongi etorri aste eta hilabete honetako lehen albistegira. Donostiako udalak pasaden larun batean inauguratu zuen Mikel Zabaltzaren omenezko plaka. Intxaurrondo auzoan ezarri du idazkuna udal gobernuak Guardia Zibilaren kuartelaren inguruetan. Izan ere, berten erail zuen indar poliziaro Rek Zabaltza 1985ko azaroaren 25ean. Ernairi ezarritako isunen aferan, zigor ekonomiko horiek neurri kanpokotzat jo ditu Gazte Abertzale taldearen defentsak. Pasaden ostegunean hasi zen epaiketa sorta Gasteizen. Ulertzen dugu prozedura honen helburua bazela Ernai eta Gazteria independentista isilaraztea, baina azken hilabeteetan ikusi dugun moduan ez da hori gertatu, geroz eta gehiago gara bat egiten dugunak eta geroz eta gehiago gara baitzen ari garen gazte independentistak. Beraz, ez dugu atzera urratsik emango eta aurrera jarraituko dugu datozen hilabeteetan eta beraz bide judizial hau ere beste borroka bide bat bezala ulertu. Guk uste dugu eta gaur frogatutzat geratu dela ziur gaude, administrazioak arbitraritatearekin jokatu zuela isun hauek sartzerakoan. Guk defendatu behar izan dugu funtsezko eskubide bat den manifestaziorako eskubidea zela gauzatzen ari zena data horretan, irailaren 22an bai Irun eta bai Gasteizen, eta administrazioak
oraindik gaur-gaurkoz frogatu ez duen arrazoi batengatik erabaki zuen hain altuak diren isun ekonomikoak ezartzea. Sumar mugimenduak Alba Garzia izendatu du idazkari nagusi Araba, Bizkai eta Gipuzkoan. Taldeak bere lehen batzar nazionala ospatu zuen pasaden larunbatean Bilbon, Arrupe etxean. Bertan, hautagaitza bakarra aurkeztu zuten Euskal Autonomia Erkidegoan mugimenduaren buru izateko Alba Garzia, Lander Martinez eta Edurne Garzia barne dituena hain zuzen ere. Militanteen 95% onespena lortu zuen proposamen honek, eta feminismoa, etxebizitza, larrialdi klimatikoa eta zerbitzu publikoak sumarren lehentasunak izango direla adierazi zuen besteak beste Alba Garziak. Ez zaigu koherentea iruditzen. EITB-ko Barraka programako aurkezlearen aurkako salaketa publikoa egin dute hainbat emakumek. Iker Plazaola Oñatiarrak haien aurkako sexu eraso fisiko zein psikologikoak egin izana gaitzetsi dute. Informazio gehiago dauka Xabi Alok. EITBek eta Irudamatxo ekoiztetxeak bertan bera utzi dute primeran plataformarako saio bateko ekoizpena, emisioa eta zabalkundea hainbat gaztek sare sozialetan aurkezlearen erasoak salatu ostean. Oñatiko aurkezle eta umoregile baten erasoak salatu dituzte zenbait emakumeek sare sozialetan zabaldutako komunikatu batean. Karisma handia du baita babes soziala ere diote idatzian eta gaineratu txanponaren alde bat besterik ez dela. Eta ez dela eraso bakarra izan, asko izan direla gizon horren eraso sexualak, psikologikoak eta berbalak pairatu dituztenak. Emakumeek nabarmendu nahi izan dute egoerak ezin duela isilpean jarraitu eta neurriak edota erantzukizunak hartu behar direla. Horiek horrela, aurkezlearen aurkako salaketak publiko egin ostean, Euskal Irrati Telebistak kautelaz bertan bera utzi du Iker Plazaolak primeran plataformarako gidatzen zuen Barraka saioaren ekoizpena eta emisioa. Hedabide publikoak oharbidez jakinarazi du gertakariak argitu eta protokoloak aplikatu arte ekoiztetxearekin koordinatuta hartu duela neurria. Irudamatxo ekoiztetxeak ere bere aldetik idatzia argitaratu eta salaketen zilegitasun oso aitortu, biktimei babesa helarazi eta min gehiago ez egiteko konpromisoa hartu du. Irudamatxokoek duela egun batzuk izan zuten gertakarien berri eta kontatu dute orain arte ez dutela neurririk publiko egin, oharra kaleratu duen taldearen borondatea eta denborak errespetatzeko. Behin publiko eginda ordea, ardurak hartzea dagokila esan dute eta bi neurri iragarri dituzte. Alde batetik, salaketa jaso duenak aurkezten duen saioaren sustapena eta emisioa bertan bera uztea, eta bestetik, EITB-rekin bilerak hastea, egoeraren larritasunari dagozkion neurri gehiago hartzeko. Euskal Herrian gizonezkoek gauzaturiko sexu eraso eta gainerako indarkeria matxista salatzeko Instagram kontua sortu da. Espainiar estatuan Cristina Faiaras kazetariak martxan jarririko mugimenduari jarraiki, figura publiko zein gizonezko anonimoagoen kasuak plazaratzeko plataforma da. Hainbat kasu nabarmendu dira dagoeneko. Tartean, Donostian musika teknikari gisa aritu izan den eta ICG inizialak dituen gizonarena. Euskal Herrian ezagutzera emandako azken hilketa matxista kasuak Pasaia arte garamatza. Izan ere, bere bikotekidea erail zuen gizonezko batek pasaden larunbatean Gipuzkoako herri honetan. Elkarretaratzea gauzatu zuten herritarrek atzo, erailketa gogor gaitzesteko eta bertara gerturatu ziren ere erakunde publikoetako hainbat ordezkari.
Pasaiako hilketa matxista salatzeko elkarretaratzea egin dute Donostian Gipuzkoako Aldundiaren aurrean. Ana Leonor bikotekideoiak hil zuen tiroz larun batean, Pasaiako Eskalantegi kaleko etxebizitza batean. Hilketa burutu eta gero Bilabonako udaltzaingoaren egoitzan entregatu zuen bere burua, bikotekideoia hil zuela aitortuz, eta ertzaintzak bertan atxilotu zuen. Poliziak ikerketapean du kasu eta ondoren orduetan aurkeztuko dute gizona epaiaren aurrean. Ana Leonorrek duela 4 urte ere indarkeria matxistagatik salaketa jarria zuen bikotekideoiaren aurka, baina 2022an artxibatu egin zuten kasua. Pasaiako bekoz beko elkarte feministan ere laguntza eskatu zuen. Gertatutakoaren aurran igandean elkarretaratzea egin zuten herrian Pasaiako mugimendu feministak deituta eta jendetza batu zen. Udaleko ordezkariek parte hartu zuten Teo Alberro alkatearekin batera. Bertan izan ziren halaber Xabier Ezeizabarrena Gipuzkoako Batzar Nagusietako presidentea, Eider Mendoza diputatu nagusia edota Miren Elgarresta Emakundeko zuzendaria besteak beste. Instituzioek erabateko gaitzespena adierazi dute hilketa matxistaren harira. Udalak 3 eguneko dolu ezarri du herrian igandetik asteartera biak barne eta ondorioz bertan bera utzi ditu egun horietarako aurreikusitako ekitaldi guztiak. Bestalde Aldundiak ezoiko batzarra egin du emakumeen kontrako indarkeriaren aurrean erantzun publikoa emateko Gipuzkoako protokolari jarraituz eta elkarretaratzea egin du Foru Jauregiaren aurrean. Honek erreakzio kolektiboa eskatzen du, hori da hemen islatu dena eta aldi berean ere militantzia gutako bakoitzaren eskutik berdintasunaren alde. Izan ere desberdinkeria oso errotua dago gure gizartean eta horren adierazle nagusia izan da erailketa matxista hau. Euskal Herrian aurten izan den 6. hilketa matxista izan da. Herritarrek eta instituzioek ozen eta argi diote ez hemen ez inon indarkeria matxistak ez du kabidari gure gizartean. Bortizkeria errotik desagerrarazi eta emakumeak berdintasunan aski izan arte lanean jarraituko dutela azpimarratu dute. Gazte Euskaltzaleen sareak eta Nafarroako Unibertsitate Publikoko Euskara taldeak euskaraz ikasteko eskubidea aldarrikatu zuten pasaden asteburuan Iruñean eginiko agerraldian. Gazte Euskaltzaleen sareak eta Nafarroako Unibertsitate Publikoko Euskara taldeak elkarlanean agerraldia egin zuten Iruñean, unibertsitatean euskaraz ikasteko eskubidea aldarrikatzeko. Euskaraz biziko den belaunaldiak gara dinamika nazionalaren barruan. Bertan, euskaraz ikasi ahal izateko kanpora joan behar izan duten, edota nupen haien ikas ibilbide osoa euskaraz egin ezin izan duten gazteak bildu ziren. Taldeak urte luzez Unibertsitate Publikoa euskalduntzeko borroka egin arren, 37 urte beranduago, oraindik euskarak 2. edo 3. mailako hizkuntza gisa tratatua jarraitzen izaten du bertan. Magisteritza eta gizarte laneko graduak kenduta ezin da beste gradurik ikasi euskaraz nupen. Irakasgai batzuk euskaraz ere egin daitezke, unibertsitateak bermatu gabe, irakasleak euskaraz baldin badaki. Soilik nupen eskaintzen diren kredituen 29% eta euskaraz. Hori da nupek ikasle euskaldun hori eskaintzen diguna, hori apurrak besterik ez. Nupen euskaraz ikasteko dagoen eskaintza eskasa salatu eta Unibertsitate Publikoko arduradunak interpelatu zituzten. Nup euskalduntzeko duten ardura azpimarratuz. Honen harira, Nupeko Euskara taldeak euskaraztea antolatu du. Honen guztiaren testuinguruan, Nupeko Euskara taldetik euskaraztea antolatu dugu aste honetan urtero bezala. Bertan, Nafarroko zonifikazio legearekin amaitzea, euskararen aurkako jarrera aldatzea, euskara ardatz izango duen hizkuntza estrategia bat ezartzea, irakasle lan baldintzak hobetzea eta kalitatezko euskarazko ikasketen orokortzea izan dira gure aldarri nagusiak. Egoeraren erantzuleak seinalatu dituzte. Momentu honetan, karguan dauden Patrizia Fanlo kontseilaria eta Ramon Gonzalo errektorea egoeraren erantzule nagusi direla gehituz. Gazteok saretuta gaude, borrokarako grina piztuta eta bidea urratzen jarraitzeko prest. Gure eskubideekin ez dugu atzera pausorik ez eta utzikeriarik onartuko. Eta ez gara hobekuntza anekdotikoekin konformatuko. Nupen 100% euskaraz ikasi ahal izatea gure oinarrizko eskubidea da, eta borrokatuz posible egingo dugu. Nafar gazteok gure hizkuntzan euskaraz ikasi eta bizi nahi dugu. Euskararen nazioarteko egunaren atarian, adierazpenak egin ditu Euskalgintzaren Kontseiluak, euskal hizkuntza larrialdi egoeratik indarraldira bideratzeko aldarrikatu duelarik.
Euskalgintzaren Kontseiluak Euskararen egunaren harira egindako adierazpenen bidez, Euskara larrialditik indarraldira bidea egitea eskatu du. Helburu horrekin, Euskararen normalizazioa agendaren erdigunean jartzeko eskatu die erakundei eta eragile politiko zein sozialei. Era berean, helburu hau gauzatzeko mobilizazioa iragarri du 2025ko abendurako. Azaroaren 9an, Helen Europako hizkuntzen berdintasunerako sarearen laguntzarekin Euskara eta Euskaldunen larrialdi linguistikoa aitortu zen. Eta norabide hori aldatzeko akordio soziopolitikoa eskatu du Kontseiluak. 2025 Euskararentzat eta Euskaldunentzat urte garrantzitsua izango dela adieraziz. Kontseiluak emandako datuen arabera, Euskaldunen 17,5% bakarrik hitz egiten du euskaraz egunerokotasunean. Datuak euskararen osasunaren adierazgarri dira Kontseiluaren arabera. Honen erabilera sozial ahula islatzen dutenak hain zuzen. Hainbat lurraldeetako euskararen ofizialtasun ezak gainera, euskararen aldeko politikak kaltetzen dituela gogorarazi du. Bestalde, azpimarratu dute euskara larrialdi linguistikoan aitortu izana, larrialditik indarraldira igarotzeko lehen urratsa dela. Honen egoeraren diagnostiko zuzena egiteko eta euskararen normalizazioa eta biziberritzeko prozesua norabide onean jartzeko. Gauzak horrela, euskararen normalizazioa eta biziberritzea agenda politiko eta sozialaren erdigunean jartzea beharrezko dela adierazi dute, honetarako akordio soziopolitikoaren garrantzia azpimarratuz. Era berean, herritarren parte hartzeari egin diote deia. 2025ko abenduko mobilizazioarekin bat egin dezaten ziklo berri baten abiapuntua bultzatzeko. Bihar izendatuko dute Jose Ramon Bengoetxea Euskal Herriko Unibertsitateko errektore hautetsi. Bengoetxeak bozken 74 lortu zuen pasaden azaroaren 26an gauzaturiko hauteskundeetan eta orain arte karguan izan den Eba Ferreirari gailendu zitzaion. Honen ostean, Eusko Jaurlaritzako lehendakariak ere izendatu beharko du Bengoetxea errektore, ahalik eta datorren urtarrilean karguaz jabetuko den arte. Arituk eta Etxebizitza Sindikatu Sozialistak manifestazio antolatu zuten pasaden ostegun arratsaldean Iruñean. Bertan, etxebizitzarako eskubide unibertsala defendatu zuten, etxebizitzaren negozioari ez lelopean. Promesa guzti hauek faltsuak direla, uste dugu neurri hauek ez dutela benetan erroa hartzen, eta uste dugu aldaketa edo neurri batzuk hartzen badira espekulatzaileen boltsillotatik eta negozioarekin etekin ateratzen dutenen zatik atera behar dela. Zen negozia izaten den bitartean, etxebizitza ez da eskubide bat izanen. Baina mobilizazio hau ere izan dadila impulso bat, abenduaren 14an Bilbon antolatu den manifestaldirako, eta deia luzatzen dugu, autobusak antolatuak ditugu Iruñerri guztian, Bilboko kaleak betetzen. Herritar ugarik Israelekin harremanak hausteko eskaera plazaratu dute pasaden asteburuan Iruñeko kaleetan, Gazako genozidioa dela eta. Mobilizazioa Jala Nafarroa taldeak antolatu zuen. Milaka pertsonek Jala Nafarroak Iruñean deitutako manifestazioan parte hartu dute Gazako genozidioa eta Israelgo armadak Zisjordanian, Libanon eta Sirian egindako eraso bortitzak amaitzea eskatzeko. Protesta Golem zinemetan hasi da eta Gaztelu plazan egin duten ekitaldi batekin amaitu da. Plataformatik berehalako suetena eta Israeli armak saltzen etetea eskatu dute, beste gauzen artean. Israelekin erlazio guztien etena eskatzen dugu, bereziki arma salmenta eta beste erlazio batzuk, hori kulturalak, kirolekoak, bigarren eskakizuna suetena eta iraunkorra eta ziurra, eta hirugarrena betetzea nazioarteko legediak esaten duena, bereziki Korte Internazional de Justiziakoa.
Plataformak gogorarazi duenez, Israelek azken urte honetan dauden marra gorri guztiak gainditu ditu. Eskolak, ospitaleak, umezurtegiak, errefuxiatu esparruak, beraiek segurutzat jotako guneak, laguntza humanitariorako konboiak, Nazio Batuen egoitzak, enbaxadak Damaskon, Iranen, eremu zibilak Libanon, Sirian eta Yemenen. Beraz, Palestinari elkartasuna eta babesa adierazi diote, alden momentuan, Palestinaren berreraikuntzak laguntza izan dezan eta gizarte kontzientzia egotea exigitu diote herritarrei. Arabako energia berriztagarrien inguruko makroproiektuen aferan, iruzurra leporatu zion pasaden astean Araba Bizirik taldeak Solaria konpainiari. Bere proiektuak defendatzeko plataforma bat eratu izana salatu zuten. Pasaden asteazkenean bi elkarretaratze zeuden aurreikusita Arabako batzar nagusien egoitzaren aurrean, bata Araba Berriztuk deitutakoa parke fotovoltaikoak defendatzeko eta bestea Araba Bizirikek antolatua lehenengoari erantzunez. Azkenik Araba Bizirik taldeko kideak bakarrik agertu dira. Araba ez dago salgai lelopean. Araba Bizirik plataformak salatu duenez, Araba Berriztu Solariak bere alde egiteko aurrera eraman duen plataforma bat besterik ez da, eta hauek deitutako mobilizazioa provokaziotzat hartu dute, enpresari iruzurra leporatuz. Sare sozialetan jakinarazi dutenez, Araba Berriztuk mobilizazioak bertan bera uztea erabaki zuten baimen falta argudiatuz. Hala ere, Araba Bizirikeko kideek baimen hauek eskatuta zeudela adierazi dute, eta mobilizazioak bertan bera uztearen arrazoia Solariaren egitasmoak ezagutu direla defendatu dute. Araba Bizirik plataformako bozeramaileak Roberto Ruiz de Arkautek energia berriztagarrien proiektuak defendatzen dituzten pertsonek aukeratutako izena deigarria dela azaldu du. Izan ere, berriztu frackingaren eta hidrokarburoaren esplorazioaren aurka protesta egiteko 2016an sortutako plataforma baten izena hartu dute. Horrela, Araban aurreikusitako proiektu energetikoen eraginaz ohartarazi du berriro elkarteak, trantsizio eredu desegokia salatuz. Lab sindikatuak agerraldiak gauzatu du gaurko izan Bilbon, hezkuntzan lan egiten duten sukaldari eta garbitzaileen lan eskubideak aldarrikatzeko. Bertan izan da Xabi Alo. Lab sindikatua beste behin ere Eusko Jaurlaritzak Bilbon duen ordezkaritzaren aurrean batu da eta gaurkoan hezkuntza saileko sukalde eta garbiketako langile finkoen leku aldatze deialdia urtea amaitu baino lehen egitea eskatu dute. Lab sindikatutik hona etorri gara kontzentra batera salatzeko hezkuntza sailak gutxiesten ditu garbitzaile eta sukaldariei, ze gu gara kolektibo egoera kaskarrean, lanbaldintza kaskarretan gaudenak, eta gainean salatu nahi dugu gaur ere lekualdatze lehiaketa edo lekualdatze deialdia ez dala ospatu. Ipar Euskal Herrian gutxieneko prezioak ziurtatzea aldarrikatu zuen pasaden ostiralean LB Laborantza Sindikatuak soldata duinak lortzearen bidean. Berriz ere nahi dugu salatu gure lantsaria, ez baita lantsaririk. Badakigu azken 30 urtetan laborarien lantsaria ehuneko 40 apaldu dela. Hortan, biztan da, bereziki gastuak goiti joan baitira azkarki. Egin dugu ekintza bat, egin dugu soladura bat hemen Petrua intzinean, simbolikoki aurkezteko gutieneko prezio horiek, edo prix plancher deitzen direnak. Horiak aspaldizkoan aipatzen dira, lege bat estatua izan zen Asamblada Nazionalean eta senadorat orain ez da joaiten. Macronek hitzeman zuen saloinean prix plancher horiek ezarriko zituela 3 aste barne. Eta orain jakiten dugu lurperatzen dutela legedi hori eta ezin dela. Eta hori guretzat ez da xuxen. Entzuintugu hemen Macronen hitz batzuk, erraiten zituenak, erraiten zuena lege neurri horiek behar zirela eta bultzatuko zuela, baina badira hilabeteak asanbladan bozkaturik diela eta ez dela deus gertatu ondotik, orduan
Guk hor gira, erraiteko gaur egun, eman dezagun eman gainean, berriz bozka dezagun eta plantan eman behar diren neurri horiek laborarien zatu. Pasaden ostegunean, azaroaren 28an, Osakidetzako langileek euren ordezkari sindikalak aukeratzeko deialdia izan zuten. Azken hamarkadan eginiko lehen hauteskundeak izan ziren eta satxe gailendu zen beste behin ere. Bilbon, Pizpirri, Pozgarri eta Pizgarri diskoa aurkeztu zuen Amaiur Iragik pasaden ostiralean. Aita kartzelan zuela, berarekin trukatutako bertso eta audioez baliatu da 10 kanta osatzeko. Aita kartzelan izan du luzaroan Amaiur Iragi bilbotarrak, aitarekin trukatutako bertso eta kanten audioez baliatuta 10 kanta osatu ditu, eta zenbait musikarik eta bertsolarik musikatu dizkiote kartzelako harresien bi aldeak konektatu zituzten doinuak. Pizpirri izan zen, aitak isolamenduan aurkitu zuen landare txikitxo bat, holan alkantari batetik hartutako landare txikitxo bat, eta hori hartuta eta botila bat erditik moztuta eta lurrez beteta, hor hasi zen Pizpirri landarea azten, eta, bizetan eta galdetzen genio, zelan dago Pizpirri eta ondo, eta alako baten, biz batean atera, eta etxera eraman genuen, eta, handi gutxira ere Pizpirri hil zitzaigun etxean, baina, ere izena ere, historia horretatik datorez, gero, pizkat, gure bizitaren parte izan diren historia horiek ustartzetik, eta, diskaren historia apur bat hori ze da. Jaio nintzenetik aita espetxan egon da, eta gure bizitza osoan zehar, bizi izan gara kantuan, bertxotan, hori izan da apur bat, gure harremanaren zati handi bat, eta disko hau da apur bat, harreman horren ere islada, ez? Kartzelara egindako bizitetan sortutako kantak dira diskoan agertzen direnak, eta aitak kanta horiek onak zirela eta grabatu behar zituztela esaten zion Amaiurri, baina ostonduta egon dira duela pare bat urtera arte. Eta gauzak nola diren, duela pare bat urte edo audio horiek aurkitu entzun, eta esan nuen, zelako aukera polita, zelako oroitzapenak, eta asizitaren buruan aitari diska oparitzeko eta aspaldiko kantu horiek musikatzen saiatzeko aleginan hastea, ez? Hasieran ikusten nuen zail, ez nekien posible izango zen ala ez, baina, hasi nintzen talde diferentekin harremanetan jartzen, Euskal Herriko talde eta artista ezberdinekin harremanetan jartzen, duela pare bat urte, eta, urte oso batean zehar, ibili ziren kantuak musikatzen, apur bat, historio honi hasiera edo jarraipena apur bat ematen, ez? Oraindik jarraitzen dute zure irriek nire bihotzean taupaka. Adierazi duenez, bere istorioa da kontatzen dena, baina guraso bat preso duen edozein seme-alabaren istorioa izan zitekela dio Amaiurrek. Gu beti izan dugu ere bai, hau dela kasunetan gure historia, baina izan daitekela ere bai, edozein seme-alabak bere ama aita presoarekin izan zezakeen istorio bat, ez? Azkenean, honek bere atzean daukan lanagatik hartu du agian beste dimentsio bat, baina beti esaten dugu dela herri honek dituen beste historietatik beste bat. Porrotxek, Iaskirek, Xabi Solanok, Einaute Lorrietak eta beste hainbat musikarik eta bertsolarik hartu dute parte proiektuan. Korrikadarrait kotxe ororen atzetik tarrezkerotik.
Korrika darrai kotxe ororen atzetik. Gure aldetik besterik ez gaurkoz. Beti bezala, 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzue informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Zeuk aukeratu nola mugitu. Deskargatu Mobi Euskadi aplikazio berria. Eta eguneroko joanetorriak antolatzeko behar duzun informazio guztia aurkituko duzu. Edo nola mugitzen zarela ere, deskargatu Mobi Euskadi. Eusko Jaurlaritza. Abenduaren 5-tik 8-ra zatoz Euskaldendara. 28. Euskal Herriko artisautzaren azokara. Urtero bezala, euskal produktu bikainak aurkituko ditugu Durangoko merkatu plazan. Goza ezazu gure artisautzarekin daukagun urteroko hitzorduaz abenduaren 5-tik 8-ra, Durangoko Euskaldenda artisau azokan.